Gure artean gaude batzuk, hasi ginala ni adibidez hasi nintzen 2012an. Ni orduan lehendakarian nintzen zaen, eta sortu genduan trainerua, esan az, joa, ba, gurasoak etorriko dira infantilenak, aetenak eta pizkat jakiteko zertan arrauna egitea, ni ez nintzen inoiz arrauna egin, orduan. Eta orduan 2012an hasi ginen pizkat, eta 2013an, ia sortu genduan badok 2013, ez, gure bueno, elkartea esango genduke. Lehenengo estropa den genduan Orioko jetxiera, martxuan 2013an, 2013an, eta zaz, jaraz, gu badok 2013, 2013 ginen orduan gainera, eta joan zara urtean bost bandera atara genduan, lau estropaetan veteranoena. Berezina agian Gipuzkoako txapelketa irabaztea oso importantea, baina, bueno, beste AB Ligan guretzat oso interesantea izan da, eta oso gustore ibili gaitu, eta, bueno, importantea izan da, bai. Lehenengo urtea izan da, holan irabazi duguna holan bandera, bai. Guretzako ez uste bat izan du da, gu lehen urtean temporada oso polita egin dugu, bandera batzuk gira zitugu, Gipuzkoako txapelketa, baina Zaragozko sariketan sartzea, bueno, guretzako izan da, ba, ez usteko bat, zantik, bai, lan handu egin dugu, jendea pila bat gaude, baina, bueno, azken finean, egin dugun lanen frutua izango da.